Hau sare antzeko bat dela komunidadearena, nun elkarri eusteko gaitasuna daukagun. Punturen batek huts egiten baldin badu ahuldade egoeran dagoelako, sareak gainontzekoek eutsi egiten diote sare horri, eutsi egiten diote komunidade horri. Gure plan estrategikoan hori daukagu lehentasun nagusi gisa, ze komunidade bateko kide sentitzea, komunidade baten babesa sentitzea, komunidade bati ekarpena egiteak dauka inpaktoa zuzenean gutako bakoitzaren ongizatean. Eta aldi berean noski ere gure gizartean eta gure gizartearen etorkizunean, gure herriaren etorkizunean. Hortaz, ezinbestekoa dugu komunidadearen indarra.